hitz egin dugu, ezta? Zibersegurtasunaz orokorrean testu inguruan jarri gaitu sailburu orde jaunak, baina sartu gaitezen materian pixka bat. Sartu gaitezen pixka bat txapelketa honen nondik norakoetan. Jakingo duzu moduan, lehiaketaren edizio berri hau, Euskadiko Lanbide Heziketako zentruetara integratuta dagoen, zentru integratuei dago zuzenduta. Eta ongi zuzenduta ere. Nik datutxo batzuk eman nahiko nizkizueke ikusteko eta testu inguruan jartzen jarraitzeko. Alegia, txapelketaren fase ezberdinetan, aurten ziberleiaren 2. edizio honetan, 450 ikasle baino gehiagok hartu dute parte. 30 zentru ezberdinen ordezkari gisa. 450 ikasle baino gehiago, baina iazko urtearekin, lehenengo edizioarekin alderatu ezkero, iaz 280 izan ziren 25 zentrotatik. 280. Aurten ia bikoitza 450 baino gehiago. Beraz, parte hartze zoragarria iti 2. urtea izan da ere, eskerrik asko, eta txalo hau izan daitela parte hartzaile guztientzat. Bai horixe. Eta aipatutako 450 gorako parte hartzaileek ondotxo dakite moduan, aurten txapelketa ere taldekakoa izan da. Gehienez, 3 kidek hartu du parte talde bakoitzean. Eta hainbat denborako, hainbat hilabetetako prozesu baten ostean, orain bai, iritsi da gaur, final haundia. Eszenarioan ondo-ondoan, hortxe bertan jokatuko dena eta berehala hasiko dena. Baina, atzera pixka bat egin eskero, eta pixka txapelketaren nondik norakoak ulertzeko, kontatu behar dizuet bidea. Gaur finalera iritsi direnek, eta zuetariko askok agian akaso, jakingo duzue, bertan parte hartu duzuelako. Bidea ez da erreza izan. 5 egunez, 60 erronka inguru izan zituzten gainditzeko, online jokatu zen CTF edo Capture the Flag izeneko ariketa eginez. Badakizue, norbarearen sistema babestu, baina babestu aurretik, gure sistemak dituen utxuneak, akatsak zeintzuk diren identifikatu, eta horretan datza jokoak, ezta? Alegia, sistemaren utxuneak babestu bai, baina Capture the Flag, bai, bandera hartu, nola baita esatearen, bestearen sistemaren utxunetatik ere, bertako zirrikuetoetatik eraso egitean datza ziberleia eta 60 erronka horietan Capture the Flag izeneko ariketa egitean, ezta? Bada, horietatik 102 ikasle onenak, aipatu moduen, 3 taldetan antolatuta, 2. zailkatze fase baratera pasa ziren, eta berriz ere, beste 50 erronka egin behar izan zituzten. Baina noski, prozesu horretan, fase joan ahala, zailtasun maila ere handitzen joan zen, eta sistemak are konplexuagoak izan ziren. Eta beraz, gerota adituagoa izan behar zuen hori gainditu behar zuenak. Eta gaur, 5 hirukote onenak iritsi dira, gaurko final handira, gaurko azken fasera. Baina gaurko azken fasea, 2 azpifasetan banatuta egonda. Eta gian asko ez duzue jakingo, bai ordea, finalera iritsienek. Horregaitik kontatu nahi zuet labur. Alegia, gaurko final haundi honetara iristeko, aurretik beste fase bat, azpifase bat egin behar izan dute. Ariketa teoriko bat, nola baita esatearren. Bai? Eta ariketa horretatik ateratako puntuaketak dira gaur ona ekarri dituztenak. Horregaitik, gaurko 5 talde finalistak ez dira utxetik hasiko. Ez dira denak parean hasiko 0 punturekin. Inondik inora ere ez. Bertara iritsi izateko aurreko ariketan egindako puntuekin hasiko direlako. Beraz, hor hasiko gara ikusten, desabantaila batzuk egongo direla. Baina lagunok, horrelako da mundua. Eurek ez dakite, gaurko 5 talde finalistek ez dakite zenbat punturekin iritsi diren. Horregaitik, guk gaur hementxe kontatuko dizkizuegu. Baina horretarako aurkeztu ditzagun eta ezagutu ditzagun 5 talde finalistak. Lehenengoak admin du izena.
Zubiri Manteo ikastetxetik datoz eta txalo bero batekin agurtu ditzagun Aitor Raskin, Asier Fernandez eta Nicolás Petersen. Aurrera! Ojo, Torri lasai. Eta noski irakasleare Unai Kostana non dago. Etorri denak ora, mesedez, denak ora. Hori da, hemen ikusten ari gara, eurek, Ojo. Hau pasier, ez segorro hai. Que elegante. Bueno, hortxe, ikusten ari gara, taldeak, bai? Bueno, lagunok, zuen puntuaketan, ez dakigu asko ala gutxi izango den, ikusi beharko dugulako beste taldeek zenbat eskuratu dituzten, baina zuek bertara finala hundira iritsi zarete 167 punturekin. Txalo oro bat eurentzat. Txalo oro bat eta hirukote talde eskerrik asko gurera etortzegaitik. Joan zuen ordenagailuetan lekua hartzen. Goiz osoa, ojo kuidau. Goiz osoa egon beharko dute, isil-isilik elkarren artean euren sistema babesten eta ingurukoena beste taldena erasotzen. Baina, noski, beste 4 talde dauzkagu. Bigarren talde finalistak Jaktxoko du izena, Txurdinagatik datoz Iñaki Kareaga irakaslarekin, eta eurek dira Ander López, Aimar Alkantara eta Xavier Atxa. Txalo bat eurentzat. Igo denak. Badalagunok, bueno, nik Jaktxoko esan dut, baina zera por hecho, no? Jaktxoko, ez dakit besteren batek igual destifratzen du eta beste izen bat da hori. Jaktxoko da, taldeen izena? Bale, dominau. Bale. Bueno, zuek, lagunok, 167 puntu atera ditu lehenengo taldeak, ekarri ditu ona, zuek 158. 148. Ez dago aizki. Txalo bero bat eurentzat, eta eskerrik asko. Hirugarren taldeak berriz, Bitcrackers du izena, Egibide ikastetzetik datoz, eta eurek dira Juan Andrés Díaz, Bilal Kersasi eta Unai Gorostidi, Ugaitz Naia irakaslarekin batera. Txalo bero bat eurentzat. Hortxe, Egibide Arriagako ikasleak, hemen ikastetxe bi elkarrekin, Bueno, bazuek, lagunok, ojo, zuen puntuak eta da, orain arte, 0tik esazteko, zuen puntuak eta da, guztietan sentitzen dut. Altuena. 184 punturekin datoz. Txalo oro bat eurentzat. Hortxe eta irakasleak, Irakasleak, duda barik. Eskerrik asko, Ugaitz eta Iñaki, barkatu hori da, Ugaitz eta Iñaki irakasleak. Eskerrik asko, ekipo. Eta ondo segi. Bueno, ondo segi, ez. Ondo ibili, ondo aritu. Goazen laugarren taldearekin, honek Bagu du izena. Iazko finalistak dira, Zubiri Manteo ikastetxetik datoz, Josu Fernández de Arroyabe irakaslarekin batera. Eta eurek dira, Endik Agirre, Unax Orbegozo eta Oier Arrieta. Txalo bat eurentzat. Geratzen zarete denak, holan, pantailaren alboetan geratzen dira denak, en plan, pa que se me vea, vale? O sea, me pongo en la esquinita, Hortxe daude, Bueno, bazuek lagunok, Bagu taldea finalera iritsi da 164 punturekin. 4 punturekin, ez dago aizki, txalo bat eurentzat. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta 5. taldeak, baina ez horregaitik txarragoak, 5 taldeak berdin iritsi direlako finalera, naiz eta puntuak eta desberdinekin esaten ari garen moduan, Info PHP da taldearen izena, Durangoko Maristak ikastetxetik datoz Ricardo Ferreira irakaslarekin batera, eta eurek dira Aitor Santos Urko Azkarate, eta Lain Basterra, txalo bat eurentzat.
Balagunok! Gozen pixkat errepaso egitera, lehenengo taldea, azmin taldea, 1-7-7 punturekin iritsi da, Jaktxoko taldea 1-4 punturekin, Bitcrackers 1-8 punturekin, Bagu 1-6 punturekin, eta zuek 1-7-9, 169 punturekin, ez dago aizki, txalera eta berentzat. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Joan, leku hartzen eta gaur goiz osoa egongo dira. Gu hemen ari garen bitartean. Hemen ari garen bitartean. Gauza interesgarriak entzuten, gero kafetxo bat hartzeko aukera izango dugu, ojo, tailer tekniko batzuk ere egiteko aukera izango dugu goiko pisuan, kafearen ostean, horretarako izena eman beharko da, gero kontatuko dizuegu hobeto, baina praktikan asko ikasteko aukera izango dugu, duda gabe, eta bien bitarte guzti horretan, eurek hortxe arituko dira, euren sistema ezagutu eta bestena erasotzen. Eta beraz, bandera gehien hartzen dituen taldea izango da garaile. Hori bai, eguerdiko ordu batean, atzera kontaketa bat, kuenta atras bat ikusiko dugu, eguerdiko ordu batean, pantailan, eta hor bai eskuak altxatu, eta amaitu beharko dute euren lana. Eta orduan ikusiko dugu, Ziberleia 2025ko irabazlea, talde irabazlea, zein den. Sari potoloak daude eskura. Sari benetan potoloak. Baina gainera, tartean, horren aurretik amaieran, sosketa bat ere egingo dugu. Eta sosketa hori zuen guztion artean egingo dugu. Opariak ere, ojo, cuidado, kategoriakoak.